Kaixo guzti, hementxe gaude Peio Reparaztekin. Kaixo, Peio? Kaixo, zer moduz? Ondo. Ondo? Bueltaka, pixka turduri, baina gogoz bai. Normal. Zu zer moduz? Ni? Bueno, ondo. Prest, zurekin mito aroa hitz egiteko. Earki. Mito aroa anuntziatu duzue, baina nik uste dut jendeak jakin nahi duela ea zer den mito aro hau. Bueno, zetak dituen komponente ezberdinetatik, musika elektronikoa, identitatearen jorraketa eta mitologia, azken urtean agertu den hau, hau anpatu nahi dugu, azken hau, mitologia anpatu nahi dugu, ez da zerbait oso berezia egin nahi dugu, show oso berezi bat, non mitologiak presentzia eta garrantzia handia duen. Mito aro hau zabaltzeko, martxan jartzeko, trailer bat kaleratu duzue, ez? Iruditzen zaizu trailerra ikuste baldin badugu eta komentatzen dugu pixka bat? Noski, bai mesedez. Guazen hasieratik igual astea, azken aldian ikusi ditugun maskara horiek, presente. Unenukoak. Aztileneko estetika, Bai, noski. pixka bat, jarraitzen dugu, Era horretan gaude, beraz. Beraz, esan dezakegu igual mito aroa dela, aztileneko jarraipen bat. Aztilenen markoan dago, badauka identitate propio bat, entitate pixka bat dauka, ze berezia da, 5. urte urrena da, aposto handi bat da, Nafarroaren aragoaz, eta badauka pixka bat entitate gehiago, eta pixka bat atera daiteke ez, Aztilenen hortatik, baina Aztilenen paraosaren barruan badago. Geure lurrak beti. Bueno, Epiko, Ale. ikusten dugu hemen, zaudela bengala batekin. Bengala maravilloso batekin. Zer gertatu da bengalarekin, Peio? Istripu txiki bat izan genuen, bai. A ber, Errez daitezkoa, haizu. Bueno. Daukat marka azulo guapo bat. Bai, dakazu, erakutsi hola kamarai, ez dakit oso ondo ikusiko da nortik, baina... Hobe, gertutik ez ikustea, bai, nik uste dut, bai. Bueno, eta gero ikusten ditugu baita, zure alboan, pertsonaia desberdin asko, esplikatu jazu pixkat. Nik beldur pixkat eta guzti pasan nuen, hauek aurpegia estaltzen dutenean. Hombre, eske, a ber, nik imaginatzen dut hor Nafarroa arenan zaudetela utxik dago Nafarroa arena, itzalita daude argi guztiak eta bar, eta bapaten jartzen dituzu hor pertsonaia guzti horiek, zu bakarrik bengalarekin. Ostras, malrollo pixka bat ematen du, Bai, zarantzarik gabe. A ber, pertsonaiak dira, bueno, nik beti mirestu izan ditudan pertsonai mitikisimoak, Altsasutik etorri ziren, Arbizutik, Unenutik, Iturendik etorri ziren, uste dut, ederra dela, eta nik uste dut, horrela, begibistan ere ikusi daiteke pixka bat egun horretan bizi dezakeguna, ze horiek guztiak eta gehiago gurekin egongo dira. Nafarroa arena. Bueno. 2025ko urtarrila. Bueno, ikusten dugu hemen, Nafarroa arena zuen tipografiarekin. Estiratuta gainera, a lo grande. Bai. A lo grande, ze festa izango da, a lo grande, ulertu nahi dut. Hori da, ondo ulertu duzu esan nahi dut. Hau estiratu izana eta pantalla oso hartzen duen horretan, hori hanpatu nahi du honek, ez? Hori azpimarratu nahi du. Geure erronkaren handitasuna eta festa beraren handitasuna ere. Nafarroarena badala plaza handia, zuentzat. Bai, horre esan zion agurre berritxarrakek trajektoriari eta leku berezia da nik uste dut, eta Nafar talde batek euskaraz abesten duen beste Nafar talde batek hori egitea, nik uste dut gauza ederra da guretzat, erronka polita, erronka bat da. Azkenean Nafarroarena milaka asko sartzen dira hor. Baina gogoz eta ilusio sartzen dugu, ez? Nahi dugu hori euskaraz bete eta inflexio puntu bat izatea zetaken ibilbidean. Gero plano rafaga horietan ikusten ditugun pertsonaiak dira zure alboan dauden pertsonaia berdinak. Bai, baina ja en acción. Ja en acción, dakazu hor akelarre bat festa bat montatuta. Wow, gauza asko ikusi diteu hemen, Informazio asko dago, Informazio asko analizatzeko, Bukaeran, data ikusi dezakegu. Bai. 2025ko urtarrilaren 4ean, bertara joan beharko dugu, ezta? Bueno, ala espero dut nik. Uste dut egun polita dela topatzeko eta euskal erlijio zarraren aldarrikapen moduko bat egiteko. Uste dut ederra izango dela. Gainera hor Nafarroaren bihotzean. Eta bertara joateko, sarrerak nun, nola, noiz ateratzen dira? Asteartean. Asteartean? Asteartean, ekainak 4, goizeko 8:00tan. Vale. A ber, fundamentu baten duen. Eta gero, mito aroarekin bukatzen dugu. Eta, hemen protagonista guztiak, ez direla gutxi. Ez dira gutxi, ez da garrantzitsua dira gainera. Bai, ikusten dut hor, Erramun Martikorena, tartean. Hori ere gurekin izango da, lehenengo aldiz. Lehenengo aldiz, Bai, ez dugu sekula zuzenean abestu. Itzulera sekula ez dugu abestu eta berezia da. Nik momentu hau noizbait emango zela banekien edo sentitzen nuen, baina ez genekien noiz eta horre emango da Nafarroarenan. Erramunekin. Nik zalantza bat dut, Erramunek sekula jarri alditu inierrak, baldak zer den inierrak? Ez ditu jarriko. Ez ditu jarriko? Ez dut uste. Ez, Erramunek azkenean gurekin grabatu zuen lehenengo aldiz bideoklip bat,
Noski musika elektronikoarekin bere lehenengo harremana da, eta ja, ikuste dut inierrak jartzea, belarriak tapatzea Ramoni izango dela erokeri hutsa, gehiegizkoa izango dela, orduan beraz, beste era batera egin beharko dugu, eta bera ere eroso sentitu dadin, eta disfrutatu dezala momentua. Noski, bueno, denbora duzue, oraindik ere ensaiatzeko hori guztia borobil jateatzeko, beraz, seguro ondo aterako dela. Eta, beste protagonista batzuk, lantzeko iauteriak... Unenuko mamuxarruek, bai. lantzetik datoz, lantz benetan hau lertzeko oso garrantzitsua da. Iturendik datoz, zubietatik datoz, tuteratik datoz, altxasutik, arbizuko txatarrak ere noski, eta kukai dantzataldea gurekin egongo da. Gainera, Jon Maia daukagu involukratuta, koreografia prestatze lan horietan, beraz, nik uste dut, lantaldea nahiko ederra dela eta kompletoa. Azten horako mobidan sartu zaren beste behin, Pello? Gustatzen zaizu zuri, Bai, daukagu defekto profesional hori daukagu automatiko, en plan, edo zein asuntotan hasten gara aplikatzen dena eta nos venimos arriba, baina, pozik, nik uste dut kuadrilla berezia dela eta gonbidatu bereziak direla, ez? Ze noski, nire lagunak eta Euskal Herritik kanpoko musikaren industriako lagunak gonbidatzea hori tokatuko da, noizbait, hau ez da kasua, oso kontzeptuala da, eta kasu honetan gonbidatuak halakoak izan behar zirela sinisten dugu, ez? Sinisten genuen eta horrela joko dugu, gehiago ere etorriko dira, nik uste dut, berezia izango da. Joango gara, ondo pasako deu, dantzengo deu, abestuko deu, Nafarroarena beteko dugu, edo saiatuko gara? Saiatuko gara, noski. Eta... Polita izango da, Nafarroarena euskal abestiez eta euskaldunez eta euskaltzalez betetzea, nik uste dut edarra izango dela. Historikoa izango da? Niretzat seguro baietz. Azkenean bizitzan halakoak behin baino ez dira gertatzen. Nik uste dut hori bizi nahi dut eta disfrutatu nahi dut ikaragarri oso segun berezia izango da, Nafarroaren aizu. Palabras mayores, gainera Nafarra izanik. Gu ere historia horren parte izaneko dugu beraz, bertara joango gara. Hala izango da, denak ongi etorriak noski, zalantzeri gabe. Hori da. Danak, ikustera, Gero arte. Eurra, handiak. Zure musika